Tiramisua, Italia aldera jungo gara, orain. Bai. Eta izostua? Izostua, bai. Hau oso postre ezaguna. Bai, tiramisua. Oso ezaguna. Bakarrik, originala, receta originala, Zaboiardi izena du, katuen mingaina horiek, Zaboiardi izena dute prestatzen du. Bai, ez da bizkotxo normala. Ez da bizkotxo normala. Horrek balio dute, bai, hauek bizkotxoak horrek txokolatian horrek biltzen dira. Horiek azukra gehiagoak. Hori egiterako, beste saio batean, iraian edo, prestatuko dugu hemen, lenguaz de gato horiek, katuen mingaina hori, bizkotxo horiek. Eta bizkotxo horiek azukre gehiago gehitzen dugu. Horregatik gu aizpuruak osotegian, gure bizkotxoekin, azukre gutxiagokin. Azukre gutxiagorekin, eta guretzako asko goxuago. Bale. Gero daukagu mascarpone gazta, ez? Mascarponea beti erabili behar dela. Kafea bustiten da kafearekin, ez? Moskortzeko da. Eta gero hau da Baileysa, bale? Baileys da whisky krema bat. Hau nik egiten nuen, nola da, badao beste likor bat, almendrana, arbendolana ero ez dago baita. Horrekin nik behin dut, moskortu beharrean, frangeliko. Frangeliko ez dakit zerena dan. Frangelikoa da frutu lehor bat. Urran likorea da. Eta ni frangelikokin, raseta pasazian lagun bat, eta frangelikokin. Amaretorekin baita. Amaretoa kafiana, likor kafiana. Beira. Eta gu Baileysekin, hemen askotan edaten dugu kafia Baileysekin. Eta da hori pizkat puntxo hori emateko. Oso ondo. Eta moskortuko dugu bizkotxua kafia eta pizka Baileysekin. Eta gero arrautza. Oso ikusten ez, lau osagai dira. Eta, bueno, Horaziok esan duena. Hau etxean errezeta hoiteko izaten baituzue beste bizkotxoiek, gau pasaz gaudenean txokolatean bustitzeko erabiltzea ditugunakoiek. Horrekin fenomeno geratzen dago, Osa, ez da zetan erotu behar, egin aldala errezeta hori erraxago. Baina, bueno, guk Aizpuruako tiramisu egin. Tiramisu. Oin, banatu imar dituzu ez, zuringoak eta gorringoak. Alde bat, lehenengo merengia prestatuko dugu. Lehenengo arrotuko dugu arrotzuringoa. Eta gero, atako dugu, garbituko dugu pixkat, eta gorringoa. Bale. Hau nik ikusi nuen baita esne gainakin, natakin egiten errezeta hau, baina berez originala da arrautzakin. Arrautzakin, bai. Hau, postre hau da arrautza eta gazta. Bai, eskenean da, gazta mus bat antzeko bat izango. Hori da, mus bada. Baina, kontrastea da goxua, kafea, gehi gazta, gehi gero kakaoa gainean, eta... Kontraste hori oso goxua genitzen da. Ni da postre bat asko gustatzen zaidana. Oso ikoa, jute mazate inoiz, jatetxe italiar batetara, tiramisua bete aurkituko duzu. Gu Aizpuruko zotegian asko saltzen dugu, Bai, tiramisua izaten duzu, Normalian hori izoztu iten deu, eta hori, jaten baino lehen, 5 minutotik, osgaiotik atea, eta ikusiko izu, oso goxua gelitzen da. Eta hori freskua. eskatzei badago, Bai, zuk, deitu, 9 lau hiru. Itxon! Hasi. 9 lau hiru, 13, 83, 82. Gaizki, zani ja... Konzentratu zaitez. Konzentratu. Nikaraguan telefono guztian danetako, dana sin efekto espeziala, dena. Egon ginen futbol partidu bat entzuten, baina, nien itzen enteratu futbol partidua, nor zi joan irabazten ez, nor galtzen ez ezer. Baina, denbora guztian barrezka. Zazien dana efekto espeziala badan, turutak, ez da izer, txistuak, eta... Naturala, moskortuta zeuden. Seguro moskortuta zeuden, Horazio. Nik uste, zeukaten parrandagatik, esaten nuen, letxe. Parre batzu batak genituen, egia zen. Hemen daukagu, 150 gramu azukrea, eta erdila gehituko dugu zuringuai, baina aparrak atatzen denean. Martxan jarriko dugu. Martxan jarriko dugu, eta erdila. Besteen erdila gorringoarekin.
kandela, ez? Bai. Eta harinaukoan, horazio gurekin egon zanean, dana merengean inguruan ingen, merengarekin da ibili ginen, eta guztiaie, bakizue, EITB nahieran sartu, ero bilatzailean jarri txoriene Horazio, eta na hartuko zaizkizue, Horazio gurekin indituen saio guztiak, eta gurekin prestatu dituen postre gozo eta gaziak. Baina... Gaziak inditu, katxitoak eta indituak, eta katxapak, arepak, eta... Begira, ja... Hasi arrotzen. Eta fungo da, pizkanaka, erdilla, zantia erdilla, gutxi gora bera. Vale. Hola xe. Eta utziko dugu beak arrotzen, merengue gorputzatzen dania. Atera, eta... Zeingo du, katillo atera baita? Bai. Hemen. Osondo. Taka. Osondo da. Eta merengeak, pixate, pela temperatura, hau gaurko temperatura merenge altzatzeko... Gaizki. Nata da, txamaia, ez negainak okerro. Ez negaino okerro. Oskagaiutik, honea, eta oskagaiu... Zeion, ez? Bai, gaur gu adibidez, sartuko dugu hau, sartuko dugu oskagaiuan. Neguan ez duzu behar. Eta denbora gehiago pasa inberdezue, hau egin dauero, ondo tapatu, ondo bildu, eta oskagaiuan sartu. Vale. Ni uste dut, ja ondo dago. Bai. Ikusiko dugu, a ber... Zure konto. Nik ikusiko dugu, hemen. Oso. Begira. Gorantza. Hau, gora kain. Begira nola gelitzen da. Merengia. Hori gorputza azukreak ematen dio, ez, Horazio? Osea, azukre ez bazaukan jetxik jenda lehenago, ez? Bai, azukrea indarra ematen du, baina hau aiziagatik. Horregatikan gu jaizten ipitzen danean beste ontzi batian, ez du komeni horrela, fuerte, suave, aizia eskentzeko, ez galtzeko. Hori da. Hau garbitzen joan naiz, ez, Horazio? Bai. Oso ondo, horrela egiten dugu, dena ikusten duzu, No, eta Horazio, bakizu, gaur umeak eta izango itxu pilate ikusten, ze ja eskola bukatu dute, eta zure seme alabak eta horra aurrean egongo dira, orduan, ez duzuenak ezautzen mutikoak, Horazio, venezolarra da, Ez da euskaraz ikusi zuen ze ondo egiten duen? Ba, hemen ikasi zuen, eta... Bueno, ikasten nahi. Ikasten nahi da, baina Venezuelan bizizan da oindala... Lau hilabete karri genuen hona, eta ikasi du lau hilabetetan, Ba, fitxaje bat ETB egin duena... Junginen Venezuela eta esan, zein da Venezuelako gozogile honena? Eta esan ziduten, Horazio. Eta, tak, fitxatu genuen, hau oskaioan esan diezu, Horazio nezu, o mantendu? Ez, oskagaioan sartuko dugu, hemen... Bale, zuk esan. Oso beroak egiten du, eta hobet izatea... Otzian gorde. Oskaioa. Horrela. Bai, gaur bero daukagu, egia esan, gaur ondartzan hobeto ginen, gaur, horako beroakin. Gero, gobea. Gero, bai, bale, etxo. Bai, bale, etxea bidean. Gero umekin, seguro juningo naiz. Bai. Patinakin eta... Horako egunakin, patinakin ez, Horazio, mesedez. Horako egunakin ondartzan uretan barruan. Gaina ura ja ondo dago, epela. Bai, oso. Aspaldik, Bai. Aurten... Gu aurten Durangoko igerilekura niko juten gara umekin baita. Eta hasieratik ja uretan. Iaz gogoratzen naiz, hasieran kosta ite zala, baina aurten. Bai, beti altura altzen dezu, sartzen danean, horrela, bai, puntu kritikoa sartu arte. Baina hori sartzen danean ja ero... Pero ondo da, vale. Bueno, ez da bezala, gorringoa eta azukria denak. Berriro martxun jarriko dugu. Hortxe. Eta... krematu arte, hau pixkat krema puntua arte hartu behar dugu. Gu bitartian, fungo gea, gure bizkotxua moskortzen. Eta hori iterako berdegu beste ontzi bat sartzeko. Kafia eta likorra, ez? Kafe pixkat utziko deu, Nik hartuko du kafitxo. Ez. Beira. Hemen aparte utziko dugu. Bai, beniz kafitxo, nire atera mini bat, mesez. Oso ondo. Azukre gabe. Azukre gabe? Gabe, mesez. Oso ondo.
Hemen utziko dugu. Erra. Potentia. Aizpuroko kafia, oso kafe... Erra. Ez nahi mantetzeko egun guztia eta indartzu eta gogotxu. Gu oso kafe zalegea eta gustatu zaigu kafia eta beti hau da... Zaintzen duzu, ez? Zaintzen duzuela kafia. Bai. Bueno, azkenean gozotegia da, baina kafetegia ere bada beraiena. Orduan, garrantzitsua da, nik uste dut. Bueno, gehituko dugu. Pixka-pixkat. Bai. Ikusten badeu, pixka-pixka gehituko dugu. Hemen, oso ondo. Eta hemen barrura. Oso ondo. Oso ondo. Ni laguma neukan, bere amonak, 85 urtekin, da berak esaten zean. Lehen, hasieran hartzen zuen. Hau kafia, hau patxarra. Urteak aurrera junala, junzal, kafia geizten da patxarra igotzen. Eta azkenian zan, hau patxarra eta hau kafia. Ez da bit, eunda bat urtekin edo diltzen. Hori, igual bere sekretua da. Sekretua. Ni nahiz oso patxar salia, baina... Bueno, jungo geha hau moskortzen, ondo moskortzen. Bai? Kafia, zaporia hartzeko. Bai, ondo zurgatzeko dena, ez? Bai. Eta hemen, gero hemen sartzen gehitzen diozu... Hori da. Maskarponea, eta gero azkenean zuringuak arrotuta merengia, ez? Hori da. Vale. Zer mozu guztu zu horazio? A ver. Oso ondo dago. Bai, altzatu pixat. Bai, hau, 6 arrautzakin hobeto ateako zitzaigun gure. Bai, baina oso ondo dago. Bai. Nik uste du, ja dago... Orduan bertara botako jo, ez? Bai, ez da, bale. Koiera bat. Oso postre erreixa da, egiterako. Eta ekarreko izo jasuringoa? Eta jasuringoa ekarri, bai. Bale. Hau dena gehituko dugu, kolpez gehituko dugu, eta berriro martxan jarriko dugu. Eta Horazio, postra baiteko bai, maskarponea bai izan behar da, ez? Horre besteak saltzen dituztenak krema, horrek ez dute balio, ez? Ez du balio. Eta maskarponea erresa da aurkitzen, oso erresa, Oso. Gaur egun, supermerkatu guztietan, maskarpone krema badaukazu, hane normalian esne gaina eta jogurrak eta horre egoten dien atal hortan egoten dira, eta beti izaten olako ontzia daude olakoa, 250 edo 500 edo 400 Hau, rezeta hau prestatzeko 250 da. Eta da oso gazta krematxua. Osea, bestea baino oraindik krematxoa da, zapore berezia dauka, ez da gazta zaporea. Goxoagoa da, eta postre hau egiteko bai maskarpone erabili behar da. Begira, ja prest dago, oso. Hau. Hain bota eskumela. Oso ondo. Horrela gilitzen da nazketa, gorringuana eta gogorra dago, ikusten dezue. Bai. Eta guain pixka 2-1 gilitzen da. Ja, merengia gehitzen dionean, ez? Merengiarekin. Dena gehituko dugu. Bueno, a ber, zuen etxian pixka-pixkanaka baizu gehitzen, ez da zer gertatzen. Bai. Ni ja ohituta nago eta... Bueltak golan goxo. Hori da, behitik gora. Erderaz dauka izen politia esan da, de forma envolvente. Bai. Envolvente, hori hostelitzen erakutsi ziguten, eta ni barruan geratu zitzaidan betirako. Bai. Biribilki, bueltaka, ez da. Ba, azierrekin hitzein dut hemen, euskara zaieko nola envolvente. Envolventia. Hori da, envolventia. Ez dakit. Goxo, suabe, beti gora, eta bizkotxoak egiten ditugunean komeni da, holan, beti bizkotxoak, betiko bizkotxoa egitean. Zergatik, lehen esan bezala, aizia ez galtzeko, ez? Aizia ez galtzeko, hori da. Eta hau dena manga batian sartuko dugu, eta jungo geha. Horazio, lehenean, hau, zupadakit, ja, artista zela, testuzula behar, baina ikusi nuen, eta gustatu zitzaidan ideia, jendeak guri ikusten digute manga betetzen errex horrela, beste modu bat, ez zaetenak gu bezala, egunero ibiltzen gu bezala, da horrela jartzen duzu, ontzi batean,
Eta... Hau da trukua. Hau da, etxerako, beste modu bat, gero sartuko jo hemen barrenekoa, eta ero, gu bestela ikuste gaitu zuen, nola egiten dugun hemen. Gaina ikuste jo zuen, tita, gero etxien jartzen zata, ez da sartzen, kanpora erortzen zaite erdila. Bueno, hemen doko zuen truko errez bat. Bueno, eta irabiliko dugu trukua. Hori da, eta horan batek, zen normalian batek, ondo moldatzen gai esan, sukaldariak asko inda. Fundizioan ibiltzen zetena, jakin guzu beste gozatzu, guk hau egiten dugu. Gure munduan. Gure munduan, hori da. Eta bakizue, postre zoragarria nahi baduzue, deitu izazue aizpurua gozategira. Telefonoa da? 943, 13, 23, 82. Apai! Deitu zazu! Euskadi faktoriakoak eta, oin, ja, puntatzen nahi dira, geratzen nahi dira. Hane hongo da, Manu txizorta, ja bainatea da, Manu, baina horre hongo da, tak, adi, ostra, hori gustatu zait ideia, eta gazteakoa gero kopiatuko digute. Hemen gu. Osan. Hemen. Eta jungo geha, guain dago, xamurra, Bai, hau gero oskailuan sartzen da. Oskailuan sartu berdezue. Zeitxura. Ez da oso gozoa. Gustatu zaigu kafia eta gaztaren zaporea zoragarri dago bete. Oso goxua. Hemen garrantzitsuna da kafia hotza, mesedez. Kafia hotzakin, Bestela denak... Karo. Bera jungo zan, berua urtu iten da, ez? Denak... A ber, postre hau oso simplia da, baina oso delikatua da, Segituan... Bai, jateko be horrelakoa da. Delikatua. Oso ondo, no? Eta, gero be garrantzitsua, kakaoa. Kakaoa erosten juten zatenean, hor atalean egoten da bat, izaten da kakaoa, baina txokolatea egiteko. Iteko esaten da kakaoa lataza, ero esaten da txokolatea tazan egitekoa. Hori ez du balio. Behar du euneko kakaoa izan behar da. Hau, probatzen duzu lan, eta mingatza da. Ez dauka azukreik, ez ezer, beste botatzen diote irina, azukrea, eta haiek izaten dira esneakin naztu, eta egiteko txokolatea erateko. Oie, normalian maizienakin naztuta. Bai, hori da, ja badaukate nazte bat. Baina hau da kakaoa bakarrik. Eta hau da botatzen zaiona, gaineko geruzatxo bat. Lehen esan bezala, ondo mozkortuta, kafiaen zaporia oso garrantzitsua da. Eta aurrak, mozkortuta nahi du esan ez, da ondo bustita egotea, Ostele, gozogileen munduan, mozkortzea da, bizkotxo bat. Hori da. Almibar batekin, meloko saltze dituzte musikak eta almibarretan da. Hoiekin bizkotxo bat mozkortu aldugu baita, eta ez dauka alkoholi. Oso ondo. Jo, hori bai geruza. Gure azkenengua. Uste duzu ez daukala inungo misterio ikonek, Eta guain dago bezala, sartuko dugu barrura. Izoz gaioan? Bai. Vale. Eta gero, hemendik, gaur, hemen gure relojua magikoarekin. Baina, zenbat ordu? Osea, honena egun batetik beste egun batetik, hori da. Honena gutxienez, 8 ordu bai. 8 ordu bai. Eta gero eta gehiago goxuago gelditzen da. Baina ondo tapauta sartu beharko da, Bai, bestela osgailuan hartzen du zaporia eta usaina. Eta hau, gero, esan duzu, jan baino 10 minutu lehenago ateratzea komeni dela. Hori da. Orduan, maskatzen gaudenean, bigarren platerakin hasten garenean, atera, eta ja geratzen da, bigunao, hotz puntuarekin, baina ja bigunao. Jateko moduan. Hori da. Eta guain dago bezala, sartuko dugu osgailuan. Bale, esan dakoa, guk hau izosgailuan sartu, eta ero, listo daukagunean, zein zangoa, kakaoa bota gainean. Kakao gehituko dugu, moztu. Bale, txon. Eman holan zinatela. Bale, ointxe batuz, Eta hau jatetxean indezua? Bai. Osa indezua? Horrela gu... Baina hori ez da trampa? Bueno. Eta ez zela justifikatuko dugu, Horacio. Bai, bero honekin. Beroagatik. Bueno, izan dugu izozgailuan hau, eta dagoeneko prest daukau. Jarri diogo azpian bandeja polita egiteko, baina da lehengo berdina, Lehengo berdina da,
eta aizpuruan horrela izango zue. Eta aizpuruara deitu zazue bildur gabe. Telefonoa da, 943 13 83 Deitu zazue! Tiramisu zoragarri bat eskatu. Lehengo bideiei tiramisua doaini. Ez hori broma da, Zigorrekin etortzen badezue... Aurrena buelta bat, pagoetara korrikan erekin. Aguantatzen baduzue tiramisua doainik. Osoa. Eta bidearko dituzu. Bueno, esan dakoa. Hau, guk, ja preste eukindugu izoz gaiuan, atara dugu lehen xau, pixka bigune egoteko, eta horrela geratuko litzaiguk. Oin bakarri falta zeiguna da kakaoa gainetik bota, eta listo, Gastatu. Ba, beira. Baina, ikusi zu, ez dauka inungo misterio. Platerronek, erreza, eta oso goxua. Nik, uste dut, gehien gustatzen, hau gainera, horrela inberrean katillu batean oso politia geratzen da. Banaka bakoitza egolan inberrean politia katilluan, oinarria behiaban, bizkotxoa, gero kafia, gero tiramisuan, mascarponean masa, berrio bizkotxoa, kakaoa, eta bakoitzai katillo txoa bat. Oso goxua, eroso. Eta nekin, horazio hori agurra emateko, nik uste dut, modu politia dela, ez, demoraldi ontakoa. Aprobauta, akar. Bai, urren urtean duen, egingo ditugu, baina danak egolan, azukre gabe, eta naturalak, estiarekin. Beintak gaur, glutenik gabekua, lehenengo rexetak. Ez da, azukre gutxio botere jo. Bai, normalian, gu hautzpuroko zotegian, hori beti da gauza importantina gurentzako, azukrea, oipia eta gatza neurria. Oso garrantzitsuna da. Jan aldala gozo eta osasuntxu. Eta hori guztia, irailean, horazioarekin berri izango du, gurekin jarrituko du. Eta izoztuta dago, baino ja xamurra dago, barrutik pixkat gogorra dago. Baina, gaurko eguraldiakin horazio, nik uste dut, eskertuko dugula freskura puntu bat. Begira nola gelditzen da. Opa. Beira, ze politxa, Baina da politxa. Ez da, goxua, bai, eta politxa ere. Mikel, atzea. Janditxu zuneko bizkotxota. Oso ondo. Ben daukazue. Denbora aldi ontako azken gutizia. Tiramisu izostua, zuentzat, zautzetik eta gaur txorienetik. Jazio. Ezkerrik asko. Apurtu inbar da. Bai, badauka, tak, puntu bat. Puntu gogor hori. Zora. Oporri bai aurten horazio? Bai. Komentzatea ingela, ero zer? Udan, ero zelan? Iraien hasiera. Oporrak hartuko dugu. Osea, jendeak lanean hasten danean, horazio gozogileak. Normalia, horrela ezaten da. Ni gu... Gure munduan hori da. Bai, astelenian izten deu, eta gu beti gaude, guk esaten du ezela, los lunes al sol. Beti astelenian jai. Egun batzutan, igual jai egunian tokatzen zai, adibidez, San Pelaiotan edo zean, lan iten deu. Eta urrungo egunian jai. Baino... Lehenko azte azkenean eukitzen duen, ez? Kandela? Bai. Bai, deitu nian lehengunean, da, aldiatu eta ibili naiz gaur, topera ez da zer, da, ze eukitzen duen hor? Goizeko lauetatik, egiten Zarauzko lasaietik etortzen dira... Eskolakoak, bai. Ikasle batzuk, ikastea, pastak egitea, eta egon zian pastelian ikasten, eta gero, egiten dute merkatu txiki bat bezala, eta jutin zian ofizio ikastea, arategi denda, frutua denda, ikastea nola da, eta gero irakaslea montatute diru faltzukin, bolsa batekin, eta saltzen dute hori, beraien produktuak. Baina egin, da, saldu, eta... Hori da, eta ni honitzen... Gozotegian aizpura toka zaigu, eta berrogeita mar piezako buiaria festatzen dit goizeko lauetatik. Baina oso gustora, oso umiak
Irakasle batzuk, ere, hartzen du boiuak eta... Oso goxo. Horre onda, aguantatzea oso zaila da, oso zaila. Eta oin udan tokatuko zaizue lana, nabarituko da, zarautzen, zuek lan gehien iten duzuena, uda izango da, ez? Bueno, gabonak, gabonak berezia dalako. Baino, udan, udan jende pila da, zarautzen. Pila bat. Eta jendea gaina udan, ez ahi guzti, etxean gozaldu ez, gozaldu, kalera gozaltzen. Kalea. Berua, eta gero gu aizpuruan, terraza txiki bat horrela oso eroso eta oso polita da, oso txoko gozoa. Eta gauz, hor zaude, primera. Badakizue, zarutzetik ibiltzen mazarete, udaran, gerturatu, eta agurtu, baina horrela imakarrik gutxi oso lanian, gizona lanian da hola. Agurtu bakarrik eta holan, opa, eta jonei be agurtu, bi jonei, eta probatu, gutizia hauek egia esan merezi dute, eta bestela zuek etxean saiatu. Hau, bintzat, daukan puntu bori, hotz puntu bat, eta beiliza, zetizten duzu. Bai, dauka, baina bere puntuan, ondo, oso ondo. Eta ez da oso horren beste gozoa, ez? Dago hori fresko, oso ona. Ba, eskerrik asko.